Iazker, egiten egitea gatik, eta iazker zuei, hemen egotea gatik, gaur goiztian, nahiko goiz, oin dikere, atzoko parrandak eta gero, pasatzen dut. Leku atsegina da, lehenengo aldia da, hola kalean, edo ia kalean, itzaldi bat ematen duala. Azken aldiotan, beste gai bat zuen inguruan ere, itzaldi esen tematera nina ez errezkarri, baina betzait topatu kalean ematea. Itzen gustatzen, eta bizka tantoratza ere, ikutikatxo bat, luzatuko nieke oso urruti dagoela jendia eta gu gaudela oso goian. Eso egitean egu urrutitzen egiteko beste formate bat igual egokia bazala, baina bueno, saiatuko geha horren dagoen distantzia hau eta altura hau batez ere apurtzen. Ez da gu hemen goiti, ba, bueno, sermoia dirudi, eso egitean egu urruzko itzaldia baino, ez da? Bueno, labo, goi minutu ditugu. Sasoi historiko batzuk badaude, lasaia dianak, batzuk gogorrak, beste batzuk latzak, baina aldaketarik gabeko sasoiak direnak. Edo aldaketarako aukera gutxi ematen dutenak, edo errutinaren errepikapen utzean gutzen direnak. Eta sasoi historikoak ere badaude, igual beste gogorrak, latzak, edo xamurrak, baina aldaketarako aukerak zabaltzen dituzten. Eta nire ustean, momentu honetan, aldaketa giro batean bizi gara. Eta ez da bakarrik Euskal Herria dagokionean, hau eta detektatzen edo somatzen, baizik eta munduan eta baita ere gertu ditugun beste herrietan soberaniaren bidean burutzen ari diren pausoak eta urratsak ikusita. Aldaketa sasoi horiek, krisi sasoiak ere izaten dira, krisia izpide da, krisia arlo guztietan, noski ekonomikoa. Baina baita ere krisia protesta moduetan, edo protesta moduen inguruko hausnarketa. Krisiak suposatzen du, azkenean, protesta mota, mobilizazio mota, edo tresnen inguruan eztabaida zabaltzen dela eta aukera berriak zabaltzen dela. Desobedientzia zibila, Euskal Herrian betidanik izan dugu gaia, protesta moten eztabaida piztu denean. Eta agian, azken urteotan, berpiztu eginda berriz ere gaia, desobedientziaren gaia eta desobedientziaren tresna. Eta ne horre batean ere badago arriskua bilakatzeko desobedientzia fetitxe bat. Edo zertarako bali duena, edo zer problema arazo konpondu dezakeena, edo zer gauza izan daiteke gainera desobedientzia zibila. Amabos minututan, zeria bost abortu ditut, hogei minutu hauetan, saiatuko naiz pixka bat, kokatzen, alde batetik, desobedientzia zibila den zentzua zein den gaur egun, eta gero bestetik, Euskal Herrian, azken bizpahiru urtetan piztu diren zenbait, ekimenetan nola somatu daiteken desobedientzia zibila horren filosofiaren berpiztu. Protesta moten inguruan zabaltzen diren eztabaidak azkenean bi lerroetan bildu daitezke. Lehenengo izango litzateke protesta moduak ia bidezkoak diren edo ez diren. Legitimoak diren edo ez diren. Justifikatuak dauden, ala ez dauden. Ez da gaia hori potoloa da beti protestan aritzen garen ontzat. Potoloa da, ze garaian, garaiko justifikazioak, legitimazioak, bidezkotzeak izango ditu protesta mota bakoitza. Eta askotan, ez da baida horiek, ez da baida sakonak, gogorrak, batzak izaten dira. Hor, nahasko egiten direlako, bakoitzaren etika, morala, gizarteak onartu dezaken jarduera, edo ez, gizartearen eta eduki etikoaz ari garenean, zertaz ari gara, ba, hortaz, ia, borroka molde bat, legitimoa dan, justifikatuta dagoen bidezkoa. Eta gero, protesta moten inguruko ez tabaida batako beste aldagai bat, beste dimensio bat, bestea bezain importantea da. Eta da, eraginkortasuna. Alde bat ditugu noski protesta ia zilegia den ala ez, baina bestetik daukagu bigarren eztabaida. Protesta hori eraginkorra den ala ez. Desobedientziaren inguruko eztabaidan etikotasunari buruzkoak ikusten denak ia denak esanta daude. Naiz horretan esatu. Gehiago interesatzen zait gaurkoan nabarmentzea eraginkortasunaren aldagai edo dimensio. Eraginkortasuna neurtzeko protesta motetan teorikoek, ez ditut hemen aipatuko autoreak, ez da beharrazkoa, normalmente gero behar bagin badu, ba, bueno, bibliografia beti dago eskura. Teoriko esaten digute aldaketarako tresna eraginkor batek zeintzuk
diren zeintzuk izan behar diren aldaketarako tresna logiko baten bete behar dituen baldintzak. Bat, izango litzateke alik eta esparru sozial zabalenak eta anitzenak batzea koalizio edo bloke zabalena, artekaritza ditzen bat. Ordura arte edo momentu jakin bat arte deslotuak, desmobilizatuak, sakabanatuak dauden indar sozialak eta politikoak artekatzen, lotzen, koalizio zabaletan, alik eta zabaletan. Hori izango litzateke bat, lehenengo bat hitz. Bigarren izango litzateke polarizazioa, edozein aldaketa politikoak edo sozialak behar duen polarizazioa, azken finean gizartean beti egotea alde bat edo beste argi, eta erdibidean konsensuaren logika hortan alik eta jende gutxien egotea, konsensuaren logikak importantea dira, baina aldaketara bideratuta balin badago mobilizazioa, polarizazioa beharrezkoa da. Erdibidean daudenak jartzea alde batera edo bestera. Polarizazio hori izatea aldaketa nahi dutenentzako egokia. Egoki. Euskal Herria versus Espainia nahi balin badezue, Euskal Herritarra versus Espainiako herritarra, demokrazia versus autoritarismoa. Ondo, okeratu behar dira, zeintzuk diren bi muturretan dauden ideiak eta kontzeptu. Horren inguruan sortzen da askotan eztabaida larriena. Ezagutzen ditugu Euskal Herrian bestelako polarizazio ardatzak aldaketarako desegokiak izan direnak eta nagusitu direnak gure gizartean. Demokratak versus violentoak adibidez. Hortaz, polarizazio horien modu egokian planteatzea eta gizarteratzea hori izango litzateke beste klabetariko bat. Eta azkena berrikuntza. Berrikuntza borroka moldetan, diskursotan, jardueretan, berrikuntza, protesta eta mobilizazio moduetan. Azken finean, sistemaren rutinak apurtzeko tresnak erabiltzen. Bestela, edozein tresna izan da ere mobilizazioak erabiltzen duena, izan daiteke ausartena, izan daiteke bortitzena, azkenean, demoraren poderioz, sistema politiko guztiek barneratu egiten dute edozein protesta modu rutinaren barruan. Eta azkenean rutina horren barruan kokatzen diren protesta moduak azkenean sistema elikatzeko eta sendotzeko besterik ez dira. Hortaz, berrikuntzaren elementu hori ere beste elementu importante bada. Hortaz, berrikuntza, polarizazio egokia eta alik eta esparru sozial eta politiko zabalenak biltzea, horiek baldin badira teoriko famoso horiek aipatzen dizkiguten ezaugarri horiek, bueno, horiek ekarriko ditugu gurera eta esango dugu, zein da protesta mota modua hiru baldintza horiek modu egokian kudeatu edo antolatu ditzakete. Ba, erantzunan ikuspegitik eta adibidez kasuntan desobedientzia zibil. Horixe horregatik eraginkortasunarekin lotutako eztabaida askotan desobedientziaren gaian plastaratu den eztabaida etikoa erdi bat, alde batetik utzirik alboratu. Desobedientzia zibilaren gaian bestalde beste elementu bat ere badaukagu alde, nolabait esan. Eta aldekotasun hori zein da, ba, mundu mailean zabaldu direla zenbait elementu, zenbait dimensio, zenbait eduki erabateko sintonian jokatzen dutenak Euskal Herria burutu daiteke desobedientzia zibil. Aipatuko ditut batzuk, gero eztabaidarako, ze dira azken finean intuizioak handik eta hemen ikusitako zenbait ez dago garri edo mobilizazio motatan somatzen diran elementu batzuk. Ia gurera ere ekarri daitezken edo gurean ere somatu daitezken. Bat, lehenengo izango litzateke ezte punturaino gaur egungo munduan, mundu globalizatu honetan, ez gauden ilara batean, baizik eta ilararen parte garen. Gazteleraz esan da bezala, no estamos en un atasco, somos el atasco. Kongestioa eta pilaketaren ideia hori. Ze punturaino, eremu publikoaren okupazioa, kalean egotea, jendea pilatzea, ez dote den mobilizazio, garaikide, kontemporaneo, global honen ezaguarritariko. Hor ez da behar klasikoa dago adibidez greba eskubidearekin. Greba orokorra, guztiok ezagutzen dugu. Eta greba orokorrean, guk greba orokorraren arrakasta neurtzeko zer neurtzen dugu. Atera kalera eta zenbat jende dagoen kalean. Normalean greba orokorretan, manifa momentuak kenduta, kaleak utzi daude.
Eta hori izaten da, bere barokorraren askotan, arrakastaren ezaugarri. Esango genuke, gaur egungo borroka moldeetan, justo kontrako joera nabaritzen ari da. Eta da, hain zuzen ere, eremu publikoan egotea. Egotea, okupatzea, luzaroan egotea, presente egotea jendeak alean, pilaketak sortzea. Pilaketa hori sortzeko, gainera, teknologia berriek ere, bueno, laguntzea eskaintzen digute. Fenomeno viralak eta badakizue, bueno, sareak erabiltzea, jendea batetik bestera mugitzeko, askotan aipatzen da irudi bezala, arabazozoaren irudia, ezta? Arabazozoak badakizue nola joaten diren batetik bestera, batekeinu batekin, eta arabazozo guztia nola joaten diren beste horren atzetik, eta banda nola mugitzen den alde batera, ezta? Eta bestera, ezta? Ba, eskema horietan, gero eta gehiago, burutzen ari dira mobilizazioak mundu mailan. Eta gurean ere, bueno, sendotzen ari da ideia hori, ezta? Eremu publikoan egotearena, hauxe da adibide bat. Besteak beste, eremu publikoaren egotera, kalean egotearena eta kalean pilaketak sortzea. Horrek lotura zuzenekoa du desobedientzia. Bigarrena, autobiolentziaren ideia. Zer punturaino interpretazio marko berriak pizten ari diren mundu mailan violentziaren inguruko reflexioari dagozkio. Beste beste Mario dio, ¿eh? Kin batera lotu dara, lotu dara. Kasuntan egerta. Ez da horren beste, beste batzuen kontrako violentzia, ez egin, batze kultura nio peres gauden, gure buruari violentzia bat eragiteko, ikuspegi simboliko batetik besterik ez da. Ez da ze kultura nio, sakrifizioaren ideia hori, edo militantziaren autosakrifizioaren ideia hori ez dote den, sendotzen ari mundu mailako mobilizazioetan. Horrek ez du esan nahi, ba, ez dakit, ba, beste zenbait kulturetan eratu diren martirien ereduak gure erakarri behar ditugunik, edo men denak bonzo erara gure burua erre behar dugunik, baina egia da, badagoela violentziaren eta autobiolentziaren inguruko beste reflexio berritzaile bat zuzenean lotzen dana desobedientzia zibilaren gaia. Beste ideia bat ere oso lotuta desobedientziarekin da mundu mailan eratzen ari da, gurean ere, sintonia. Guk ez dugu inoiz galdu sintoniarik, hori ere kontutan hartu behar da. Beste borroka molde batzuk erabili direnean Euskal Herrian, horiek ere sortu ziren mundu mailan zeudenekin sintonian. Hori ere ez dugu aztu behar, ez dugu inoiz galtzen mundu mailako sintonia hori. Mundu mailan, beste ideia bat. Gaur egun gero eta gaiago eskubideak, eskubideen egikaritza edo ejertzizio bera, utza, eskubideak, konstituzioetan jasotzen diren eskubideak, hoien egikaritza hutsa bilakatzen da jarduera resistente bat. Besterik gabe, eskubideak ja jasota daudenak, legalak direnak, legezko eskubideen ariketa hutsa ja bilakatzen ari da jarduera desobediente bat. Horrek erakusten duen zuzen ere, ze puntu naino, bueno, eskubide horiek, formalki jasota dauden horiek ere, edukiz usten ari diren, edo edukiz ustu nahi dituz. Horregatik, resistentzia kontzeptua askotan da besterik gabe konstituzioa betetzea. Edo legedia betetzea. Konstituzioa berdintzat espainola edo zein lekutakoa. Konstituzioa desberdinetan jasotzen diren eskubideak betetzea. Kontutan izan behar dugu Euskal Herrian azkeneko urteotan desobedientziaren klabean burutu diren zenbait mobilizazio asko gehienak esango nuke legedia betetzearen aldekoa direla. Ez gure legedia, legedia. Legedia. Eta resistentziaren kontzeptualizazio hori ere, bueno, aldatzen ari da munduan eta gurean ere neurri batean sintonia. Beste elementu batzuk ere kontutan hartu beharrekoak. Gehiago ja desobedientziaren ondorioekin edo desobedientzia jasotzen duen zigorrarekin. Hori ere mundu mailan eratzen ari dana. Ikasi dulako sistemak. Desobedientzia berrikuntza da, baina berrikuntza izanik ere, neurri batean, bueno, sistemak elementu batzuk barrenatu ditu. Oso gogorra izan da sistema politiko guztientzako desobedientzia aldari bat zigortzea kartzelarekin. Eta hortik ere ikasi dute. Zigorra planteatzeko momentuan, zigor zibilak, inhabilitazio zibilak, zigor ekonomikoak, bilakatu dira azkenean desobedientzia jazartzeko eta kontrolatzeko modu. Eta hori mundu mailan gertatzen ari da, eta gurean ere, bueno, gurean ere oraindik ez dute gehiegi ikasi, ze oraindik resistentzia planteamenduekin
balin bazoaz, erantzuna kartzela izan hori da edo izaten ari da, baina iparaldean, demoek eta egindako zenbait ekintza desobediente eta bere garaian, ja aspaldian, bueno, erakutsi izan zeintzan bidea. Ez da, ze punturaino den, deserritartzea edo desobedientziari kentzea bere eskubide herritarrak, zigor gisa. Ez bere askatasuna, baina bai, bere eskubide herritarrak eta eskubide horietan noski, ba, inhabilitazio zibila edo zigor ekonomikoa. Horrek suposatzen guztiarekin elkartasuna eta bestelako elementu batzuk planteatzen. Hoi dira bizkat mundu mailan, besteak beste, bueno, gero igual agian eztabaidan edo argituko ditugu beste batzuk, ja zuek beste erik somatu dezuen hola mundu mailan desobeditzea zibilarekin lotuta. Hoi dira, esan bezala mundu mailan somatu dira joerak eta gurean ere neurri batean... Kompromisoak nola ulertzen dien edo kokatzen ditugun, orkestuko dugu. Eupo. Bueno, Lehenago erderaz egingo dut, oraindik gaiak sakontzeko ez daukate errestasunik. Behar bada Zentroamerikan esaten duen moduan, ba, loro viejo no aprende, baina ni nire konpromiso ikastea ikasi arte, ez? Euskeraz ikastea, hori da nire irautza pendiente, ez? Bueno, después de la intervención de Mario, que siempre suelen ser muy